gure off ahotsari mezua. Guk ere badakigu adarra jotzen. Miluzeko esku! Datozela lehiakideak! Urtzita Iban, Jon eta Izar, Maria eta Maialen. Justizia eginda gaur, Justizia eginda. Urtzita Iban, zer moduz? Primeran. Ondo, primeran, ezari egongo ba, primeran. Hemen Miluzen marka guztiak hausten, 17. saioa. Urtzita Iban, bueno, zer, inguruan zer diote? Guztiek? Arrituta. Ez dute sekula lagori lortu hauek. Esperantza bagan eukan, gure mutilengan, baina harrituta. 3.775 euro Urtzi Iban dagoeneko pilatuta. Hasi gara pentsatzen, zer egin dirutsuarekin? Nik ez behintzat. Helburu handiak dituguta. Bueno, ez bereziki, baina okurrituko zaigu zerbait, alare. Albadazako eskuratu. Bai, hori, bai. Hortxe zabiltzie, Urtzi Iban, gure super txapeldunak zarete zalantza barik, ia gaur ze gertatzen den, ongietorri gurera. Eskerrik asko. Jon eta Izar, bigarrenez, gure Bergarako lagunak. Ondo? Bai, ez ondo. Leku hartuta, ez da? Bueno. Sokatira bat jokatu dugu. Sokatira estua gainera. Tiratzen duten zuek ere gogor. Zuei galdetu dizuegu kurrikuluma, ze amets bizitzan. Dirua lortuzkero, ze proiektu daukagu, eskuartean zerbait? Landare gehiago erosi. Bai, bereziki bat, hori da? Jone? Ez daukat, bat. Zaila da, ez da? Bai, jode. Dena bira onak. Errez zaintzeko edo apurtxuet lan eskaintzen dagoena edo... Lanetik pixkat. Orkideak eta? Bai. Ez, justu hori ez. Justu hori. Lastima, bat aipatu eta kalamua, ez da ere, bueno. Izar, zu ondo? Bai, ez ondo. Zuk landare edik ez, zuk zer erosi nahi zenuk. Ez dakit, lehenengo irabazin beharko ezen, eta Vale, ados, ez zarete ametxariak, zu zarete pragmatikoak. Aurrena irabazi egingo dugu, eta gero-gerokoak. Kontzertu zaleak hori bai, kontatu duzu hemen, talderen bat aipatzekotan, edo hori ere ezin da esan. Bueno, dago buru gabe, Bergarako gazte batzun taldia, eta... Kamiseta ere bai. YouTubeen aldo zuen zuen. Ze ondo, ze egiten dute? Danetik. Bueno, berzinuak eta... Gero hauke kantu propizio. Buru gabe, zuek buruarekin, Miluzen. Ados? Animo ikote, zorteo. Eskerrik asko. Babesten eskapare bat, Maria eta Maialen gurera lehiatzera etorteko animatu zarete, Maria, zeinen ideia, izan da? Nik egin bat esango nuke igual nerea. Nekin ekarri eta arrastaka pixka, baina bueno. Ondo, behin Maialen hemen egon daia lehiatzeko prest, ezta? Bai. Nondik, zatozie? Ataun. Town. Eta lagunak, betidanik? Bai, txiki-txikitatik. Oso ondo txikitako lagunak, zientzia politikoak ikasten Maria amaitzen? Bai, bueno, defentsa iteko zai, así que bai. Ai, ze ondo, nola joan da, kontua? Bueno, gora berakin, baina, bueno, orokorren ondo. Politika bera bezala xe, ez da? Baina esazu, bai. Ondo, matematika kontuak, Maialenen gustukoak? Bai. Bai, ja, amaituta? Bai, listo. Oso ondo, zetan zabiltza orain? Ba, oain master bat iken, eta, aurten bukauko etena. Ondo, eta lagun bat dago egokorean. Bai. Maialen, orduan, zakuko dirutsu danak bildu behar ditugu. Bai, beharko duen ikuste. Bizitzan joateko, zein da? Egokorean bizitan lagunaren izena? Aitana. Bueno, Aitana, egongo da ikusten, ez da, internetatik edo? Bai, nola bai, baina Aitana, obligoko dugu. ederto, Maria Maialen, ongietorri, gurera. Eskerrik asko. Koreara joan, buelta egin, eta munduari buelta eman. Zakuko diruarekin, gaur, jokoan, 33.000 euro. 550. 33.000 euro. Oso, no. Eta Aitana, ari da bertatik, gure txaloak ere entzuten. Laskorain ikastolako gure lagunak, Bakaikuko barneteiko lagunekin batuta. Opa zuek! Miluzen lehiaketan, lehenengo proba Urtzi Iban, arrastoz arrasto. Az gaitezen puntuak pilatzen, lehenengo taulan, lehenengo arrastoak dio, bizitzak salbatu ditzake. Txalekoak? Jon Izar. Flota horia. Maria, Maialen. Zinturoia. Onak. Esandakoak errepikatzen ditu. Oi hartzuna? Jon Izar. Loroa. Maria Maialen. Walkitalkia. Loro batek bizitza salbatzen badizu. Daude ederki. Emandakoa itzultzeko eskatu nion. Emandakoa itzultzeko eskatu nion. Sarrastona. Oso ona. Jon Izar. Favoria. Maria Maialen.
Paso. Paso. Elean iztun trebea da. Aurrekoak kontuan izan. Iztegia. Jon Izar. Itzultzaia. Urbildu dira batzuk eta bestek itzultzailearekin Bai, horixe, eramatatu. emandako itzultzeko eskatuta. 70 puntu, Jon eta Izar. Oso ondo. Ederto, Jon Izar, bigarren taula, zeuek erantzuten lehenak, lehenengo arrastoak dio, lasaitasun eta askatasunaren sorlekua. Oea. Maria Maialen. Erreka. Urtzioan. Oporrak. Gusten nuen ataun aterako zela, hemen. Jon Izar, egunero elkartzen gara berarekin. Loa. Maria Maialen. Paso. Bai, paso. Mutilek. Aizia? Aizia. Jon Izar, ilara luzeak sortzeko gai da. Ikote? Ametsa. Ametsa. Maria Maialen. Geltokia. Furtziban. Bai? Gosaria. Gosaria. Bakarrik gusturago. Komuna. Nik uste dut, Izarri, azteko arrasto eman izan da nio, asmatuko lukela. Ondo. Oso ondo. Ba, Maria Maialen, ia puntutxo batzuk biltzen ditugun, 3. taulako lehenengo arrastoak dio. Ez duzu sekula utxik aurkituko. Egon gela. Egon gela. Urtzian, Haua? Jon Izar. Sakua. Sona. Tiber ibaian bustitzen ditu hankak. Maria Maialen. Paso. Paso. Urtziban. Erroma. Erroma. Osondo! Wow! 90 puntu. Osondo? Erroma garriak. Ikain. Urtile eban. Imintzio batzuk. Nengo ditugu. Ia, bartu lekua. Jon Izar, zuek bestaldean. Herne bitaldeak, Lehenbiziko 3 kontzeptua badatoz. Denbora. Haupa laukote. Begiratu ondo. Eta hasi lanean. Flamenkoa. Bo! Oso ondo. Berriketa. Telefonoa. Telefonoz deitzen. Deia. Kabina, telefono kabina. Zoragarri, 53 segundo. Harri jasotzailea. Eta aizkolaritza. Aizkolaritza. Aizkolaritza eta harri jasotzailea. Ai, oso ondo. Oso ondo, gotxalo. Segulako lana egin dut eta. 60 puntu, bitaldeen zat. Segulako artea asmatzen bai. Imintzio gare bai. Bueno. A ver. Hau pataun, Bota proposamenak zuek. Beldurri gabe. Denbora. Hasi lanean. Gure aizak. Moztu. Begiratu ondo ondo, baitu. Izar. Irakurri. Lasai. Gurutzea. Hasi berriro. Jan. Bai. Gereziak. Zoragarri. Ez gure izia, gerezia baizik. Tromboia. Tuba. Ez. Adarra jotzea. Ez da adarra. Bota instrumentuak. Adarra. Ez. Txirula. Ez. Saiatu. Ez da trompeta. Tromboia. Tuba. Ez. Tuba? Nola ba? Hori. Txirula. Ez. Megafona. Hirugarrena. Bi. Kanikak. Oso ona. Atxapak. Ez. Atxapak. Umen jolasak. Jolastarrak. Itxasoa, Ez. erreka. Uretan, igeri. Oso ona. Marraskilloa. Ez. Bai. Marraskilloa. Barraskillo karrera. Bi dira. Ai, azulekuen. Ondo neskak, Oso Jon eta ondo. Izar. Karakola eta barea. Hori ba. Zien, eskara iritsi, dultzain Segulako parea. arabez. Dultzaina.
Este alboka ere egin dugu goraka, baina horrela zuzena da, baina. Bakarra, 20 puntu bitaldentzat. Maria Maialen, rentxe errebantxa hartzeko aukera. Bai? Hartu lekua mesedez urtzi ba mestaldean. Erne, eta bisi denok, puntua berritu duta. Denbora? Pentsatu ondo, Eta hasi lanean. Animalia, Bai? kangurua, zebra, Bai? Ikain. etxe bat, Estatua bat, Ez. iturri bat, kolumna bat, Ez. zutabea, ez. txirristra bat, Estatua bat, Ez da estatua bat. Maialen beste modu batera. torre bat, Hotz. bihotza, Ez. artelana, museoa, Ez da ere. Bueno, arrosterik ez. ez, Hori? Goran bat eta beran. Bueno, hirugarrena. ze, Olentzero, Eta? eta Mari Domingi, Vale. Ikain? Eta azkar, azkena? Zer da hori? eraikin bat, Ez. objektu Igo bat, igo Ez da gailua, ere. su artifizialak, iturria, Ai, ostoa. Bueno, azteko zuaitza zen hori. Ai, ostoa. Hartu lekua, itzuli. Zuaitza adierazi edo Bai. adierazi nahian aritu da bintzat, eta zuaitzetik ostoa. Atera nahi Bueno, ez dau txarto, bi asmatuta 40 puntu bitaldentzat. Txalo! Eta honen txistie noiz kontatuko. Kontatu beharku, hori da Kiken super txistie. Bai, ez da? Ingelesarena eta... Bai. I am from a town. Where are you from, dino ataundar batek, dinotzo Londresen ataundar baterik. Where are you from? Ba, gizuie, klaro. Egun aldi zentzun dut. Kadukatu izan gara. Whiz town, eta era, a town, eta whiz town, eta... Horrela ordu erdi, Kike. Infinito araño. Onada. Oso da, Onada. Izango ez da ba. Maitasunarekin kontatuta. Hori ba. Urtzi ban, ere bizikuek. Maitasun askorekin, zeuentzat prestatuta. Urtzi gustatu atzo. Bai, ez da. Bai. Ikaslientzat. Euskaltegiko Egia da. ikaslientzat. Bai, Ondo. Lehenengo eroglifikoa denpora. Gustura, ikusi ditut. estropadak. Vale. Oso ondo. Espa baten erdian tro hori. Estropa eta dak ateari Charles erregeak. Charles hirugarrena. Bai. Charles ez da izen ona. Ez? Inglaterrako errege izateko. Bai, zorte txarra da Lehen gara guri burue Bai, ez da. moztu, bigarrenari irizerre. Bai, zorte txarra da gero, egia esan. Urtzi ban, bigarren eroglifikoa denpora. Guztion eskubidea da. askatasuna, Askatasuna! Zerik ez, aska, ta, asuna. Askatasuna, oso no? Urtiban, zuek aske, eta libre, 100 punturekin, bikain. Jon eta Izar! Eroglifikoak asmatzeko prest. Lehenengoan eskak. Sagardoa ez da. Hasi irakurtzen? Organikoa. Hernanikoa. Bai, bai. Musika nota izpiluan alderantziz irakurtzen genuen, eta hor na, sodioaren ikurra, eta nikoa, hernanikoa. Eta hernani arrei mezua lasai, eroglifikoa da, fikzioa. Ez da hernanikoa, nola? Denak azerre, orain. Polemikarik ez, Ez. Edo bai, nahi dut. Edo bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Mendebaldetik dator. Ekaitza. Osondo. Eta ka letrak. Eka, eta itzalari lakenduta, itza, ekaitza. Osondo. Bikain eskak, hori lana, 100 puntu zuentzat ere. Noiztik daukazuzik arazo bat herriekin eta Ni herritar nola ba. ezberdinekin polemikan Maite sartzea. ditugu denok berdin. Euskal Herriko herriren bat geratzen da? Biktima modura dinozu? Ez, ziria sartu barik? Ziria sartu barik, oraindik ere. Bai, Sortuko dira besteak eta bai. Sortuko Zerrenda dira luzea dago, besteak, bai. ondo. Maria Maialen, eroglifikoak datoz. Ematen du izen bat, Maria Maialen. Bueno, bikote bat batuta. Maria Maialen. Zer moduz, etxetik eta, eroglifikoak? Etxetik erresago da. Ba, etxetik lasai hau dana eta Bai. asko zobeto. Neskak, ingo dugu. Guazen, lehenengoa denpora.
Poliziak itxi du. Merkatua. Venga, osatu. Merkatu. Merkatu beltza. Bai, osando. Jo, mer. Jorik ez, orduen, mer eta katu beltza. Merkatu beltza, osando. Etxean bezala, platoan ere. Ikusiko. Momentuz bai. Bigarrena, ben fara. Egunon kuadrilla. Ida. Nola, tona. Haz irakurtzen? Na. Egunon kuadrilla. Platera, tona. Ez da tona. Ez, hija. Haz irakurtzen? Zein. Bale? Zein. Zein, baderantzuna esati? Zein da, Durangoko azoka, zein da, platera, tera kenduta, pla eta na, sodioa. Zein da plana? Egunon kuadrilla, zein da plana? Zein da plana? Zein da plana, bikote? Ikusiko. Berrogeita mar puntu momentuz. Bueno, hori ere askotan gertatzen da. Zein da plana da ikusiko dugu. Momentuz. Ikusiko dugu jarraian Galder González ze gertatu zaion. Jarraian datorren zazpikian partekatu nahi izan du gurekin. Kutxazain automatiko batera joan da bera. Ondo? Eta honako gogarra topatu du. Sartu edo gutxi gora bera bank txartela. Eta jarraitu ordainketa modualaren argibideak. Sartu edo gutxi gora bera. Zer da hau, ezta? Galdere berak argitu digu. Gutxi gora bera aproxime alegia gerturatu txartela, ezta? Gutxi gora bera, aproxime. Diri guztien zait, gutxi gora bera bank. Nik banku bat banu izango litzateke hori. Gutxi gora bera bank. Etorri eta emango dizugu dirua edo ez, edo ikusiko dugu. Euna da banku baterako? Gutxi gora bera bank. Guau! Zuen bankua, txalo bera. Guau! Aproxime, sartu edo gutxi gora bera. Abestuko dugu gutxi gora bera? Oazen ba. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondalea. Zondo, hori. Gutxi gora bera abestuta. Esaldiak askatu barra daude zehatz eta mehatz, Ez gutxi gora bera, hauxe zuena, urtzi ban. Oazen. Amuritza jakintxuak badaki irribarre zergatik egin. Xabier. Ze musika tresna jotzen du Jon Arretxe idazleak. Trikitia, txalaparta, txistua edo pianoa. Txalaparta? Txalaparta? Ez? Pianoa. Pianoa, akaso? Bai. Ondo, nekienik. Ja, diskoren bat edo. Zei atorra dan, zeta. Aurrera. Wow. Ze iritakoa da Scorpions taldea. Hamburgo, Hannover, Berlin edo Kolonia. Gara. Bai. Hamburgokoak uste dut. Ba ez? Hannover. Hannover. Osondo. Scorpions. I letra zuentzat. Aurrera, ingo dugu noski, urtzi ban. Nor da argazkiko kirolaria, Xer Martínez, Martín Fiz, Odei Jainaga edo Mikel Odriozola. Xer Martínez. Esi saltalaria, bai. Osondo. D. Amuriza jakintxuak badaki irribarre zergatik egin. Aurrera. Nola esaten dute begiluzea zaraitzun. Begibikokaria, kukuluzea, kukubegia edo kukubikokaria. Kukuluzea. Kukuluzea? Erregotea. Kukubegia. Kukubegia? Ez da hori ere? Kukubikokaria. Kukubikokaria? Bai? Osondo. Erraza esaten, baina. A, letra A. Maria Maialen, saiaz nahi duzue? Aurrera, urtzi doan. Zenbat ibilgailuk zeharkatzen dute egunero Brooklyngo zubia. 50.000, 120.000, 250.000 edo 800.000. 250.000. Ez? 120.000. 120? Hauko neskak. Hori bai. Osondo. T. Amurizak esana. Eskatu nahi duzue? Ez.
Zerkatuko nuke. Bai, ez da? Bai, ametxetako bat. Guau. Ba, kutsi giratu hortik. Non? Sartzeko eskatzen duguntzak? Plazan, gazteluan, kalabazan edo jauregian? Kalabazan esango nik egin nik, baina, txekiat. Kalabazan? Kalabazan? Oh! Kalabazan! Oh! Gio batez, hemen aitortza txiki bat, untzako uxueri, Bai? baraziak eroso dizionik. Aiba! Dai? Aiba, eta Laboraria kalabaza da, onak. kalabaza oso onak. Ze ondo. Kikeren senitartekoa gainera, Bai, amona bai. arrizera ere. Dena dela, urtzi joan, zuen baratzera bueltatuta. Zeitxura, Bueno, zeo ze bai, baina gehiago behar. aurrera ingo dugu ba. Ze elkarteren logoa da hau? Ueurena, Bertsozale elkartearena, Euskal Dantzarien Biltzarrarena edo Topagunearena. Ueurena, uste dugu. Ueurena, Bertxosale elkartea. Bertsozale elkartearena, hori bai. Eta Bertsozale bertsolari handi batek esandakoa askatzeko aukera orain. Jona Izar, Saiatuko ga. saiatu. Zoriona da ideia komertzial bat nik posa nahi dut. Zuzena da? Aupa! Haupa, Xabier. Oso no. Ikain, komodina. Jona Izar, zuentzat. Orain, behar ditut 5 segundu. Prozesatzeko, ez da? Pentsatzeko. Hitzak bilatzen egoten dalako. Zoriona idea komertzial bat, Nik posta nahi dut. Ondo. Bale, Jona Izar, bigarren eskua, zeuentzat, eta honela dino. Ez dauka zertan bizitza osorako izan. Zein da tximeletaren hotxa? Ziru zira, ziri ziri, ziri ziru, zira ziru. Ziri, ziri. Maria, Maialen, errebotea? Ziri, ziru. Urtziban? Ziru zira. Oso ondo. Tiki, tiki, oso ondo. Baita ere, tufi ere bai. Denetik egiten dut tximeletan. Urtziban, ja, ziru zira dako, bai. Hori Ja, da, hurrengorako. kolekzionako. Jona Izar. Ze urtetakoa da, Fermin Muguruzaren FM 89.00 da Manifest diskoa. 98, 2000, 95, 2010. Laro eta mensortzi. Maria, Maialen. 2000. 2000. Oso no? Zona. Zer bestiak. I. Aurrera egingo dugu, Jon eta Izar, urrengo galdera. Nongo dantzariak dira? Guatemalakoak, Nikaraguakoak, Ekuadorrekoak, Txilekoak. Ekuador. Ekuador, oso ondo. D. Neskak, jarraitu? Askatu? Saiatzen? Saiatuko gara? Ez. Nola esaten diote konkorrari? Bolibarren. Lepo konkorra, lepotxa, lepo handia, konkotxa. Konkotxa. Maria Maialen. Lepotxa. Oso ondo. Saiatuko zaria? Maria Maialen, askatzen? Ez. Ez dauka zertan bizitza osorako izan, jarraitu egingo dugu. Zeinek zuzendu zuen, 1985ko Braveheart filma, Mel Gibsonek, Tom Cruisek, Michael Douglasek, Sean Pennek. Sean Penn. Maria Maialen, Mel Gibson. protagonista de bai, oso ondo. M. Interesgarria. Letra hori. Maria Eskatu Maialen, nahi eskatu nahi zuia? Ez. Jon Izar, guazen. Ze telesailaren sintonia da. Bi eta bat, Goenkale, Jaunda Jabe, hasi berriak. Bita bat. Maria Maialen, Jaunta jabe. oso ondo. Askatuko duzue? Ez. Saiakera bez. Ez da galtzen ezer,
Magoazen, Jone Izar. Altzairuzko zenbat plakez osatuta dago Cloud Gate eskultura. 118, 178, 188, 208. 188. Errebotea. 208. Errebotea. 178. Osondo. Eskatuko dugu. Eskatzeko aukera, Urtzik eta Ibanek, eta... Ederra da, 2 ordurako maite mintzea. Ederra. Komodina zuentzat. 2 ordu be bai. 2 ordu. Bai, 2 minutu gitxitxu. Bai. 2 ordu ondo dau. Askorako ematen du. Maria Urtzik Maialen. lan osondo. Zu zer moduz? Bueno, ondo. Maite minuta? Komodina, zakaso? A ber, ba. Ia balortzen dugun, zuen esaldi hause. Begiak ondo zabaldu behar orduan, amuriza, Xabier berriz ere gurean. Bilboko baldosaren zenbat lauza daude hirian jarrita. 20 milioi, 30 milioi, 60 milioi edo 70 milioi. 30. 30? Milioi. Beti ere. 60 milioi. 60? Erre, askatu dugu. Maria Maialen, bigarren galdera. Ze hiri da argazkikoa? Singapur, Tokio, Jakarta edo Seul? Jakarta. Jakarta? Ez. Singapur. Singapur. Oso ondo. Aurrera ingo dugu. Ze gaztetxeren aldeko kantua da hau? Kortxoenea, kukutza, euskal jai edo zizpa. Kukutza. Kukutza. Bai horixe. Oso ondo. Zeta? Ega? Aurrera ingo dugu, bikote? Ia ba. Nola esaten diote ahateari, Bergaran? Paita, paipa, saipa edo zaita. Paita. Paita? Ze ona? Paita. I. Bergararrak errebotaren zain, baina Bai. ez da iritsi. Ona, paita? Aurrera ingo dugu? Bai. Ia ba. Non ireki du Seaskak 5. kolegioa? Baionan, Saran, Hendaian edo Senperen? Bai bikote? Baiona. Baionan? Errebotea. Saran. Saran? Ez. Bigarrena. Senperen. Senperen? Hori bai. Ele? Amurizak esana. Askatzen saiatu nahi? Ah, Saiatuko ga. saiatu? Oso ondo. Hori ba. Hapa izar. Lorerik ederrenak inori ikusi gabe zimeltzen dira. Ah, Ikusi duzue, akatsa, non egondan? damua nagusi orain. Bale, Ja, neskak, saiatzen ondo, eskatzen saiatu behar da. Maria Maialen. Nola jarraitzen du Jogurina Borobaren kantuak? Gozatu, aldarrikatu, askatu, zabaldu. Aldarrikatu. Oso ondo? Jogurina, musu bat. Ja, komodina aldarrikatzeko aukera orain. Bai? Bai. Ia ba. Lorerik ederrenak inork ikusi gabe zimeltzen dira. Hori bai. Hori bai, komodina zuentzat. Oso ondo. I hori bezala gertuko zen, Jonek eta Izarrik ikusi dute. Onak zari askatzen ala ere, Ondo, saiatu beharra zegoen. Komodinak banatu ditugu bakoitzak bat. Markagailuak, 210 puntu Urtzik eta Ibanek. Eta komodin bat, 240 Jonek eta Izarrik eta komodin bat, 280 Mariak eta Maialenek eta komodin bat. Dantzan
Jarriko ditugu puntu bezgain komodinoiek. Zein da zuzen 11 kontzeptu, 8 zuzen 3 oker, eta erantzun zuzenak behar ditugu errondan bizirik jarraitu alizateko. Lehenengo errondan, eskatuko duguna, angeluko hondartzak. Zeintzuk diren, asmatzea, Amodio Ganbera, Hondarraitz, Barrako hondartza, Dunen hondartza, Itsasoko hondartza, Madraga, Marinela, Urrezko hondartza, Saldunen hondartza, Miramar hondartza, Atxabiribil hondartza. Urtziban, angeluko hondartza bat. Barrako hondartza. Barrako hondartza. Barrako hondartza, angeluko hondartzarik txikiena. Jon eta Izar. Dunen hondartza. Dunen hondartza. Surferako osa proposa. Maria Maialen. Hondarraitz. Hondarraitz. Hendaiako hondartza luzea da hori. Berrondo honetatik, kanpo geratuko zarete, Maria Maialen, atzetik momentuz, ia beste taldek zer egiten duten. Urtzi eta Iban. Zaldunen hondartza. Zaldunen hondartza. Surf txapelketa asko egite dituzte bertan. Jon Izar. Urrezko hondartza. Urrezko hondartza. Voleibolean jokatzeko hau, aproposa. Urtzi Iban, zegoen txanda? Itsasoko hondartza. Itsasoko hondartza. Surflari asko hemen ere. Marinela. Marinela. Ondo, aurrez bertan zegoen hotel bati zor dio izena. Amodio Ganbera. Amodio Ganbera. San Martin Lurmuturraren ondoan. Neskak, ba, Komodina. komodina erabiltzeko une iritsi da. Esango nuke. Oso ondo erabilita. Madraga, Madraga, zuzena, Angelun. oso ondo. Oso ondo. 150 puntu zuentzat. Jon Izar, komodina galdu dugu, baina puntu zaparra da horrek zehar nas ematen duen. Bigarren errondan eskatuko duguna, Oscar saria duten animaziozko filmak izango dira. Zebuk erantzuten lehenak eta aukerak, Chihiroren bidaia, Up, Kimi no Nawa, Cars, Ratatouille, Coco, Wall-E, Ice Age, Errek, Frozen, Rango. Chihiroren bidaia. Chihiroren bidaia. 2002koa. Maria Maialen. Koko. Coco. Mexikon girotua. Urtzi eta Iban. Shrek. Errek. Lehen film sariduna, animaziozko lehen film sariduna, Oskarretan. Up. Apek. Oskarra dauka? Ondo? Polita. Maria Maialen. Wall-E. Wall-E. 2008ko hau. Urtzi Iban, zegoen txanda. Frozen. Frozen. Elsa eta kompainia, oso ondo. Ice Age. Ice Age. Izendapena bai, saririk ez zuen jaso. Maria eta Maialen. Bitabi. Ratatouille. Zuzena da. Urtzi eta Iban. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Eta saritua. Rango. Rango, oso no, 150 puntu zuentzat. Oso ondo erabili eta komodinak. Beste horrenbeste egin beharko genuke. Maria Maialen zegoen txanda danean aprobetxatu eta komodin hori erabili. Hirugarren erronda, abeslari estatu batuarrak. Beyoncé, David Bowie, Prince, Katy Perry, Taylor Swift, Billie Eilish, Elvis Presley, Lady Gaga, Justin Bieber, Amy Winehouse, Madonna. Lady Gaga. Lady Gaga. New Yorken jaioa. Elvis Presley. Elvis. Mississippin jaio zen. Jon eta Izar. Justin Bieber. Justin Bieber. Kanadarra.
Justin Bieber. Estatu Batuarrak, Amerikarra bai, baina Estatu Batuarra ez. Maria Maialen. Billie Eilish. Kalifornian jaio zen. Urtzite Iban. Taylor Swift. Pensilvanian. Maria Maialen. Beyoncé. Texasko abeslaria. Katy Perry. Katy Perry. Kalifornian, hau ere. Madonna. Madonna. Michigango Madonna. Urtzi, Iban, Prince. Prince. Zuzena den bakarra daukagu. Minneapolisen, puntu. Bikain. Amy Winehouse eta David Bowie Londresekuek, eta maitu zaizkigu errondak, markagailuak 710 puntu bilduta. Urtzi eta Iban, 580 Jonek eta Izarrek, 280 Mariak eta Maialenek. Maria eta Maialen, ataundik etorri, ataun guztia gurutzatu, bide luzea baita, eta mi luzeko pixka bat motzagoa, pozik alere? Bueno, etorri behintzet eta ez da gutxi. Zagutu duzue, izan duzu hemengo berri, gustora aritu zarete. Bai. Egia da pena, fin aritu zarete, baina ja konturatzerako bestak ere aurreratu zaizkigu. Deialdia luzatuko dugu, ataunen? Datorrela bertako jende gehiago, ordezkari gehiago? Bai, luzazko etortzen dira, hondik. Bai, deitu gabere etorriko dira. Bai. Ataundorra galako dirata. Alde guztietan garen. Bejo daizuela, bikote segi horrela. Eskerrik asko. Miluzen, final aurreko eta... Ja, ez dakiz abestu. Zabestu gehiago. Ez eza? Zabestu gehiago. Horazik, ja, ikuskizuna bermatua dagota Bai, horrelako lehiakideekin. Zaldala, Urtziban, eroso gaur. Bueno, Bai. beti bado zerbait. Beti badago zerbait, horregatik ikuskizuna. Jon Eizar, zuek ere pozik. Bai. Aurrekoan sokabira oso estua polita, ikusi genuen. Pairatu genuen olabai, ze galderak irakurri eta irakurri aritu behar izaten nik Bueno, ere. Baina, beste zer eginik ez dakozu. hori ere egia da. Zer Beste egingo zer dugu eginik orain? ez dakozu. Etxera joan eta ardoa, ez da hori. Guk egin behar dugu hemen lan. Eta zuekin gozatu, Jon Eizar, zuek atzetik sailkatuta. Erantzuten zuek lehenak. Ados? Ja ba, hartu lekua. Sokatirara goaz. Denbora. Ze instrumentu jotzen du Ara Malikian musikariak? Violina. Bai, ze kolorerekin lotzen da Marte planeta? Gorria. Zuzen. Nola du izena Gasteizko irrati libreak? Alabedi. Alabedi. Nola deitzen zaio errepidean eraztun forma duen bide gurutzeari? Hiribilgunea. Sondo, zenbagarren mendean ondoratu zen San Juan Baleontzia? 19. 16. Zein lurraldetan zaude Donezteben baldin bat zaude? Nafarroa. Nafarroan. Ze urtetan kaleratu zuten Instagram aplikazioa? 2013. 10. Edurne zuriren ipuinean ipotx heldua kendu eta gazte bat gehitzen baduzu zenbat ipotx daude? 7. 7, oso ondo. Nork idatzi du Kaio Hueso liburua? Oiane Amantegi. Zuzen, ze hilabetetan ospatu ohi da Zarauzko Euskal Jaia? Irailean. Oso ondo. Zein da Andoni Tolosa musikariaren ezizen artistikoa? Paso. Morau, zein da Eslovakiako dirua? Paso. Rublo. Euroa, ze motatako esaldia da inoren eroni? Paso. Palindromoa, ze esan nahi du gutun batean agari den PD siglak? Postdata. Zuzen, 10 gora zenbat zulo ditu golf zelai profesional batek? 18. Zuzen, ze pelikulatan egin zen famatu Hakuna Matata esaldia? Rey León. Bai, ze herritakoa da Inigo Peña piraguista? Zarautz. Zumaiarra, zenbat kolore ditu Finlandiako banderak? Bi. Bi, zuzen, Beñat eta Unai Gaztelumendi anaietatik nor da marrazkilaria? Unai. Unai, oso ondo, nola izena du Deban egiten den animazioari buruzko jaialdiak? Deba komik. Animadeba, zein talderena da Udarako gau luzeak kantua? Paso. Bendetarena, zein izan zen Euskalgintzaren Kontseiluaren lehen idazkari nagusia? Paso. Xabier Mendiguren, ze garraio bide mota da Airbus bat? Hegazkina. Zuzen, nola izena zuen Frida Kaloren senarrak? Paso. Diego Rivera, zein hiritan dago Artium museoa? Gasteizen. Oso ondo, zenbat txapel irabazi ditu Maialen Lujanbiok bertsolari txapelketa nagusian? 3. Zuzen, ze siglarekin izendatzen da Euskal Herriko Gazte Orkesta? EHGO. Ego, atxerik gabe, Afrikako zein estatutan dago Johannesburg hiria? Sudafrikan. Ego Afrikan bai, ze kolorek lortuko duzu hori eta gorrian astuta? Naranja. Zuzen, zein da estrontzioaren ikurra? SR. SR, zuzen, zenbat hilabete dituzte 31 egun?
6. 7. Ze herritan ospatzen da Lapurtarren biltzarra? Senperen. Uztaritzen, 10-tik gora zenbat zentral hidroelektriko daude Bizkaian? 13. 16. Zein da Guatemalako hiriburua? Managua. Guatemala hiria, bukatu esaera, zotak belean, Upa! Ze sokatiak ikusten ari garan! Ekarri abaniko bat, guretzat eta eurentzat. Oso ondo. Bikaina. Bueno, urtziban harrapatu gaitu. Bai. Nobedadea da hau, Ba, noiz bai tokatu da. Zait. Ondo. Zemuz? Ondo. Plazer bat urtziban beti, zuek ez egotie. Abikote! Vale. Finalean dira, Jon eta Izar, Bergaratarrak. Haze sokatira, Beti sokatira estuak zuekin. Gaurkoan aurre hartuta, pozik, ez da? Bai, ez ginen espero. Zenuten espero? No, lanak fine egiteak horixe du. Eta finalean lanak ondo egiteak horixe du. Zakua, sekulakoa. Gaur, jokoan, 33.550 euro. Wow! Dirutza! Ze giro polita, Bai. Diruzeko platoak dirudi horrela... Ze izango da? Barnetegi bat dirudi. Bakaiku barnetegia eta Laskorain ikastolako laguna. Gau bazuek! Zondo. Zerrik asko tertzierre. Mila esker. Gurekin, jokatzeko momentu iritsi da. Jon Izar, zuek hementxe izango zaituztegu aurrez aurre. Eta badakizue, astelenetik aurrera, Miluzerekin aldi berean jokatzeko aukera izango duzuela, Miluze aplikazioari esker. Play Store, App Store, plataformetan. Horixe, deskargatzeko moduan, deskargatu Miluze aplikazioa. Jon eta Izar, sakurako kokatu gara, sakua eskuratzeko bidean kokatuta. Urdu ditasun orain? Bai. Bai, ez tarritzeko, Dirutza Miluzeko sakuan, 11 kontzeptu. Gure 11koa zuzen kokatu behar, eta aurrezko galderen erantzun zuzena. Ere, jakin nahiko genuke, saku hori banatzeko. 500 euro 11koak, 1000 euro urrezko galderak. Sorte hon, Jon Izar, gaur jakin nahi duguna da, metalak dira. Denbora. Estainua. Litioa. Sufrea. Sodioa. Nikela. Fosforoa. Neona. Wolframa. Merkurioa. Fluorra. Lantanoa. 11koa kokatuta, ikusi egingo dugu, ze moduzko ariketa izan den, 3 akats. Denporarekin gabiltz. Egiaztatu egingo dugu. Zuzena! 11koa! Euro zuela dira! Jon eta Izar! Ba, egiaztatu dugu, eta 500 euro momentuz metalak dagokien lekuan kokatuta. Urrezko galdera, 11 hauetatik, txilidearen, haizearen orraztian, eskultura multzoan dauden, 2 elementuak dira, denbora. 33.550 euro eskuratzeko aukera. 10 segundo. Behin makarriko tulek. Haizeren orrazian dauden 2 elementuak. Jon Izar. Sorpresa eraman dugu. Bai. Aber beste dago. Aldaketa zoragarriak egin dituzue, 3 akats eta hor dagokienak aldatuta. 500 euro kokatuta. Txilidaren haizaren orrazian dauden 2 elementuen inguruko galdera egin dugu. 33.550 euro Miluzeko sakuan. Jon Izar, momentu honetan zer?
Jarri txugorre bisa, baina algin zen jarri beste bi. Osea, 500 euro bai. bai, hori bai. Nervixoak eta. 500 euro eta nerviak baditugu. Hori da. Orain, bi hauek eremu zuzenean beharko genituzke, 33.000 eurotik gora Bergarara eramateko. Estainua, Txilliaren aizaren orrazian. Zuzena da? Nikela eta fosforoa ziren bikain, neskak! Aztima hori, baina metalak aipatuta, txin-txin, diru hotza entzuko da gaur Bergaran, Jon Eizar. 500 euro sekulako 11ako osatuta. Horrengoan gehiago, segi horrela dikote. Eskerrik asko, gure publikoari eskerrik asko gure lehiakidei eta eskerrik asko gauero gurekin hortz ez da beten hori.